da Euskal Herriko historiaren hirugarren biltzarra gure herrian ospatzea. Eskerrak eman nahi dutuet egindako ikerketen emaitzak konpartitzeko Arrasate aukeratzeagatik. Biltzarrarekin lotuta Navarralde berak eta Arrasateko Zuzarrak Errotuz taldeak hainbat herri ekimen antolatu dituzte. Arrasateren bihotzean badugu mural bat gogorazten diguna 500 urte bete direla Albako dukea eta bere tropak Euskal Herrietan sartu, Nafarroako erresuma konkistatu eta euskaldunak zatitu dituztenetik. Ba, ukazioa da inbazioak herri honi ekarri ziona. Lurraldetasunaren ukazioa, identitatearena eta hizkuntzarena. Anaien artean erderaz hitz egin beharra. 500 urtetan ukatu zaigu herri honen benetako historia. Eta gezurrez mozortu ditute gaur egun ere. Euskal Herria inbaituta dagoela. Arrasaten daukagun panelak dio inbaituta gaudela, baina ez konkistatuta. Zubidean hartu zona eta independentzia nahi dira duela gorgun mende zatutako Nafarrak biltzen ari denak. Egungo eloberatik abiatuta ari gara eraikitzen orduan kendu zigutena. Eta garenaren memoria presente izatea gure historiaren erreferentziak beharrezkoa ditugu etorkizunerako norabidean asmatzeko. Niri ezezik hemen zeudeten askori ere gaur hemen aztertuko den gaiak zirrara berezi bat sentiarazten dizuela esango nuke. Izan ere, Arrasatek azken urteetan sensibilitate berezia izan du euskararen egoerarekin. Berreskurapenaren eta normalizazioaren alde lan eskerga eginda gure herrian. Lan munduan, komunikabidetan, eskoletan, administrazioan. Hizkuntzaren galera eta bereran eremuaren murrizketa konkistaren ondorioz. Garai hartako berbak gogoraziko digute gaur herri honek euskera ezinbesteko duela herri izateko. Eskutatu diguten historia ezagutu beharra dugu eta Arrasateko udala lagunteko prez izango duzue alegin honetan. Espero dut gaurko saioa denontzat interesgarria izatea. Iraganerako bidaia hau gerora begirako ideak astintzeko akuilu izan dadila. Eskerrik asko. Zergatik, Nafarroako historialarien hirugarren kongresua irekitzeko momentua pentsatzen dut aukera edo momentu ona izan daitekeela labur bada ere momentu batez atzera begiratzeko eta hiru urte hauetan azken hiru urte hauetan jorratutako bidea esan bezala labur bada ere begiratzeko ezta. Eta horrela gogorazi, adibidez, nola 2010ean, Bianan, burutu genuen historialarien lehenengo biltzarra, horretu duzue. Hain zuzen ere, gai honetaz, konkistaren inguruan antolatu zen, lehenengo inoiz antolatutako lehenengo kongresua. Eta modu horretan nola aukera izan genuen lehenengo aldiz, historialariek haien ikerketen bakarra behar, ez? Ateratako emaitzak eta ikerketak guztiok ezagutzeko. Izan denuen, betere bar da, guk zuzenean entzuteko, haiei galderak entzuteko eta haien arteko eztabaidak entzuteko. Eta hori, ba, izan zen, esan dudan bezala primizia bat gara. Bian, batez ere jorratu genituen konkistaren inguruko gain nagusiak importanteenak eta orokorrenak. Eta modu horretan, orain bi urte pasabirenean, esan dezakegu garai horretan oraindik zintzilik eta irekita zeuden auzi batzuk, eztabaida batzuk, kuestio eta galdera batzuk, gaur egun erabat erantzun da eta erabat gaindituak daudela. Oraindik garai horretan, oratuko duzu eztabaidatzen zela, eta, bueno, hainbat ambitutan, oraindik hitz egiten zen, ia Nafarroarena, Nafarro garaiarena, konkista bat izan zen, ala anexio izan zen, eta ia konkista izan zen hau nartuz gero, ia konkista hori paketsua izan zen, izan zen duten moduan, ala bortitza, ez?
Zan bezala, kuestio hauek atera goia erabat gaindituak daude gaudegu. Iaz, 2011an, historialarien bigarren biltzarrean oinatik, berriz alde batetik sakondu genituen gai horroko horiek, baina baita ere, sartu genuen beste afera beste kuestio berri bat, ez? Hain zuzen ere, Nafarroaren konkistena, ez? Konkistena, hori pluralea. Ez konkista bat ez eta konkista batzuk eta eraso asko jasan izan zituelako Nafarroa historiko horrek. Eta modu horretan batez ere ezagutu genuen hori eta batez ere atentoa jarri zen 1200ko konkistan. 1200en gertatutakoa ere izan zelako konkistak bortitza. Eta horrela adibidez dute, adibidez, garai horretan aipatu ziren, Gasteizko, Donostiako edo Getariako dokumentatutako zuntziketek. Modu horretan, beraz, 2010ean badin bazen kongresu hauen lehenengo biktima, horien artean lehenengo biktima izan badin bazen anexio paketu paketsuaren mito ura, 2011an oinatik beste mito bat zendu zen. Eta, hain zuzen ere, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiaren ba hori ez, emate voluntario horrena. Hortan ere, irtzen paktua edo itunaren teoria ura. Eta modu honetan iritsi gara hirugarren kongreso, hirugarren biltzar honetara. Modu honetan, Navarrotek izten du trilogia bat, izten du, esango genuke, ziklo bat, ziklo borobila, ziklo itxia, eta gero zuen perfektua, ez perfektu biltzaren jatorrezko zentuan biltzar. Behin honetan, Navarraldeko zuzendaritzatik kongresu honetarako planteatzen diguten, proposatzen diguten gaia da konkistaren ondorioena. Eta gainera, ondorioak aspektu guztietan. Aztertuko dira, era guztietako ondorioak. Gaur, adibidez, eta Angelek berehala azalduko digun moduan, aztertuko dira hizkuntzen eta hizkuntza eremuaren alorrean dauden edo egon ziren ondorioak. Eta saiatuko da hemen areto honetan aztertzen noraino konkistak berak edo konkistak sortutako baldintza berriek eragina izan zuten euskararen eremuan. Bihar lehitzan beste ondorio batzuk aztertuko dira, kasu honetan izango dira ondorio politiko batzuk, hain zuzen ere inpozatutako muga berriarena, ez hau da, gazkileen muga deitutakoa. Eta honela, ikusiko dugu nola, inpozatutako muga, mila berreunen ezarritako muga horrek, ordura arte herri bat osatutako jendeak etxai bihurtu zituzten prozesu harri-garri bat. Hirugarren jardunaldia izango da, dakizuen bezala, eta programan ikusi duzuen bezala, agoitzen, eta agoitzen beste ondorio mota bat aztertuko da, ondorio patrimoniala, kasu honetan. Batez ere, azentoa, jarriz, gaztelu eta arrezien zuntziketan. Izan ere, badakizu eta honetaz ere, komentatu izan dugu askotan, kongresu, aurreko bi kongresuetan, gaztelu eta arreziak zuntzitu zirenean, zuntzitu zen elemento militar batzuk baina asko zere gehiago. Ez horrekin invisibilizatu deuseztu nahi izan zuten ordurarteko legaltasuna eta agintearen zimoro eta nolabek invisibilizatu nahi izan zuten Nafar Estatua. Eta azkenik, azken bi saioak garatuko dira, egingo dira Iruñean, eta beraz, gara ibarriko Nafarro historiko horren, eta betare, Euskal Herrian hiriburua kontsideratzen dugu Iruña, bertan, bueno, hiru urte hauetan planteatutako gai orokorren ondorioak plazaratuko ditugu. Modu honetan, hirugarren biltzar honetan, egongo dira lau egoitza, bakizue, lau egoitzetan garatuko dira kongresua, bost egunetan eta sei saio ezberdinetan. Osotara 16 ponentzia aurkeztuko dira, horietatik dena euskeraz, gehi hiru komunikazio, erena ere, bat, hain zuzen ere, euskeraz, lau mahai buru garatuko dira nun beste 21 pertsonek hartu dute parte, kongresuan, eta bi erakusketa. Bata konkistaren inguruan, usgai dagoena, eta bestea, Iruñan, Jose Ulibarrenak prestatuko. Beraz, ahalegin handi bat izan da Navarro direntzat,
eta espero duguna da behar bezala eta alegin horrek merezi duen arrakasta lortzea hiru kongresu hauei behar bezalako bukaera ematen. Beste duz ez, karek. Saio hau pixka atzeko eta azaltzeko ze egin behar dugun, ba, eskerrak eman behar dugu, momentu hauetan, eta dauden moduan, ba, olako ekitaldia antolatzeko, ba, izan dugun prozesua, ba, errekoso gutxi eta laguntza asko. Hori, eskertu behar dugu, hemen zerren hau gertu hor logotipoak eta zen ba, jende implikatu da, baina azpimarratu behar da, benetan, jendea benetan implikatu da, ez hemengo udaletxea daukagu adibide gisa eta baina ez da bakarra eta hori azpimarratu behar dugu. Gaur saio eta lazter dakarron Josebak esan moduan ba, konkistaren ondorioak aztertu nahi ditugu baina gaika gai bakoitzea bakoitza pixka forratzen eta gaurkoa beretsi xamarra da oso gutxitan planteatu dira esparru berean edo tesi berean edo historia eta euskara oso gutxitan landu dira elkarrekin, ez? Baina hor dago errealitatea, bago esaera bat, oso zauna, herri bat, hizkuntza bat, ez? Ez dakit gure herrian hori gaur egun gertatzen da, ez dago herri bat, eta hiru hizkuntza edo hizkuntza bat, eta ez dakit herria hor dagoen, hor zarantza asko. Baina garbi da historia eragin handia izan duela errealitate horra. Eta hori da gaur egun planteatzen dena badakizue, hain zuzen konkista bere momentuan izan zela, edo konkistak, hori esan darra dago. Baina konkista, azken konkista hori, 1912koa eman zenean, konkistatzaileak oso garbi zertatela gai hori ere. Hor dago, askotan komentatzen dena, akulturatzea herri bat menperatzeko kendu behar zaio bere identitatea, bere kontzientzia, bere kultura, eta hor, hizkuntza bat ez ere gurean, kriston pisua izan du, egizue herri bezala askotan, identifikatua izan gira, gure hizkuntza batik, eta izena ere hortik etorri zaigula euskaldunak, euskara dugunak, edo euskara duena. Baina beste aldetik horren kontra ondo lan dute. La lengua siempre ha sido compañera del imperio. Bere gardian, garbi lan duzuten atalori. Eta gutxi gara bera hori da gaur aztertu nahi duguna. Ekarpen desberdinak, esparru desberdinetan planteatu dugu, edo hori sortatu dira alde batetik gure gurekin Jan Luis Daban ez daltzaina historia jorratuko du. Gero soziolinguista den neurria Koldo Zuazo lantuko du alde hori, eta euskalkiena zeigara, ena nola gauzatu lan gizartean hori historiarekin batera. Baina baita ere hor badago beste alor problematiko edo polemiko, eta da hizkuntza politikana. Eta horri inakin azta, zeho zer esango dugu baita ere. Gero, hain zuzen hau planteatzen da, historia alorrean edo zer gertatu da, baina baita ere ze eragina, ze pixu izan du gure errealitatean, baita ere jorratu nahi dugu beste plano batean. Eta da, gaur gure artean, aditu batzukin edo, nola ikusten duten, eta horretarako mainguru bat, formula horren arte ez dugu erabili, ez da oso ortodoxoa horako kongreso horako biltzar batean, baina guretzat, irutu zaigu interesantez dela, hor polemika eta denon artean pixkator lantzeko gaia. Eta horre gondo dira Josu Labin, soziolinguista, Paco Aristi idazlea ez ustaguna, eta Julen Arezola Leiba, baita ez dut, linguista dela. Habera, zazen, bai egin dira formulat, alde batetik, itzaldiak, ponentzia historikoa, edo, eta gero, mai inguru hori, ez da dut. Ez da gabe, diputazioko ordezkariari, zigor, etxagurri entzuten dira. Arratzaldean eta esan behar hasteko, asko kozen ezela hain betea ikusita aretoa. Benetan esatzen dizuet arretu egin ezela, komentatu dira eta iskide bati, eta kozten nahiz, ikusten dut gai honek jarraitzen duela gure kezka izaten, euskaldunan kezka izaten eta talde horretik posten daiz.
Bueno, gu, azken finean horrelako ekitaldiak behar beharrezkoak ikusten ditugu. En zuzen ere, bizi dugun egoera politikoa. Ibarren artean, lehendabizikoa gernuta bat, nahiko ez baduna, baina, badari atzatzen, baduze, iparraldekoa, Rusko Ilarra Bilen, sorturik, euskaltzen osoa euskaltzen dian, idazlea, historialaria, zelaria, berez, Ramirez, agronomiako irakasle izana, Azparneko laborantza ikastetxean, eta bestela bagitu da historialaria idazlea, pastoralaren egilea, aurrera. Itxastean, lur ikara handi bat, gertatzen denean, dakizue, tsunami bat sortzen duela. Baina honek, urrutiko lehora mutatzeko, demora puska bat behar. Konkistako seismoaren ondotik, gaztelaniaren oratuak zenbat denbora beharko du Nafarroako euskararen erasotzeko. Benetako talka arazotziaren mende erritik gertatuko da. Baina lehenik, tsunamiak katalan bizkuntza zirortuko du. Aitzineko mende erritik. Eta bestalde, oratuaren aurretik guretzat ere, halko seinale batzu gertatuko dira, agertuko dira. Gero ulertuko ditugu. Gauzak ez ziren gaizki jasa, alderantziz. Hamasei garen mendean, Nafarroak gure hizkuntza nazionalaren literaturari hasiera eman zen. Lehenik agertu zen dakizuen bezala, Bermat Etxepareren olerki liburu. Euskaraz inprimatu den lehenbizikoa. Behar badez idatzi den lehenbizikoa. Onoko urtetan sortu zen Lazararen esku izkributko lingua. Baina hori beste afera da. Inprimerian Bermat Etxepare agertu zen lehenbizikoa. Eta horren olerki gintza adituen arabera onenetarikoa da. Garazikoa zen, Etxepare, beraz, erranda eta idatzi, garaziko euskaran idatzi zuen, eta hori izta segurua. Niretzat euskara zabalagoa erabili zuen, elementu batzuk zuberen garazikoa dituz, ez batzuk apotzerazkoa, eta beste batzuk egoa hauekoak dena esatea. Dena dela, Etxepare beamontarra omen zen. Eta agarabontar erediak gartzela atxikizuen demora hau. Etxepare berak hori kontatzen dut, bere olertu bat dut. Eta publikatuko den nire testua eranztun diksatzatu, olertu hori zatu. Ez hor, kezka bat sortzen zain. Ean, Nafarroan, eranztiki, euskara politika bide bati lotua zen, edo ez. Ez bat zen lotua, eta hor, iduriuke zela, lotua eta zela horretan dira, eran ahiduke, euskara hain zela naturala, nola bi alderenetakoi nasai asko erabiltzen zuten. Bat zori zela Nafarroko hizkuntza natural indartzen.
urte batzu berantago abiatu zen Luis Zaragaren testamentu bere itzultet lan hori manatu zion joana irunarena amuretekoa Nafarroko egina zen eta Biarroko Etxeko Andre Xumi bat. Bi etxetako Etxeko Andre zen. Beraz, Leizarakak bere aldetik modatu zuen alako Ifarroleko bat ditat. Lapurte erraren ingurua, eratua, zuberotak batzu, erratu zuten. Jaren euskara oai zahartutua zaitu. Eta atxularen lan horretu zen Nafarroa. Baina, obra horrez eta eginaren manuz, eran daiteke euskara jarako ofizialtasun bat hartu zuela Nafarroko erresuma. Edo Nafarroko erresuma ikerik zaitzen Nafarroko zati horretan. Lezarara taberinista zen, bere erregina izan. Erregina nuz batzuk egitzen, taberinismoen posatu nahi izan zuen, indarrez, eta ez zuen kausa. Behintzat, Nafarroko lehen behar eta zuen behar, ez zuen kausa. Eta behar noten. Baina, euskararen saidean, beraz, meritu hundia izan zuen, eta zerbitzu hundia egin ziren. Bitartea agertu zen, eta gerozik desagertu da, Etxoko Antxoren doktrina kristiana. Eta liburu hori izin konfliktua gau. Horrez, oso gauza gutiratu na patxista bale eta lukatzainak horrez hitzaldi bat egin zuen, bizaran, nire tabako irailean, bai, Nafarro honinez jaiaren ikaria, hori euskeran publikatu da, handia horretik ere zartu da, entzartak gatu du, publikatuko den testua. Beste gertakizun da, Nafarro garaien, imaratzikoa. 1689 Dramaren darako lore joko batzu antolatu zituen Iruñeko abezpikoa, komizikoa. Eta han, beraz, agertu ziren euskarazko lan batzu. Horien berri eman dut gerotik jarrez batzute, eskodunen loretegia dintu euskara honetan, ez dino kitua da bere. Eta horre ere, kalako ofizialtasun bat ezala hartzen da, Elizaren baita. Latinaren aldean, euskara, Elizaren hizkuntza ofizialazten. Zuzareko, hola, iran duz. Baina laster, harako mehatxu batzua egiteko dira. Mila bostean eta jurutta sei urtean, Felipe Gilarenak, beraz, Iruñeko eliza dutian muga, estatuaren muga rekin bat ginen. Aurretik, Baionako eliza dutian zauden, Nafarroa Nafarroa garaiko zati batzuk, eta Gipuzkoako zati batzuk. Hori egin zizkion, egite bidean. Beraz, estatua eta izan da, bat egin ziren. Tamasei garen mende horren dukatzeko, beste bi idazen egotu dutu, data joan Amendu txikoa, atuztu egola Afareko gartzelan, bere epitafia idatzi zuen, berzutan. Ez zuen eskola handik,
nahiz mediku txenea zen. Eraz horrek eran nahi duke niretza. Mendikik urru ere euskara izuntzat nahi labazela. Eta behereko jende horrek ere maik izu da. Euskadun guztiak ez da. Bertsotan, jantzera. Beste aipamena, hala pixka bat hamzaztigaren mendean txatzen da. Hamzaztigaren mende hasiera. Maureko erregeren prokurador edo fiskal zen Gabriel Etxart gabarte hamboz gutun idatzi zikion euskaraz erronkari ibarreko alkatea zen Miguel Rosa Jauna. Eta gutu nolik ez dira publikatu. Zaldu, lehen ziko lehen batzu erretu dira, reziki edut batak ez eta gorek nagetzen ditu. Idazkian ere, baina Bilboko jaun baten eskuetan daude, eta ikusi dako batean, negarik baden horretin publikatzen. Hor ere, ikusten du alako naturaltasuna. Zerotarak eta erontariko nafarak, lehenarekin, euskaraz ari zitela. Ez zorika, zainak, nekazariak, langileak, ofizialeko artesauak, zartu, lantak, baina gizon ikasileak ere. Hor, kuna dobrea, alkartia. Eaz, gode ere, bako, natural tasun bat eta indarra. Euskararen parte. Tsunami baten aurretik baita du, ikara baten aurretik ere, batzuetan alako seinale batzuk izaten dira. Eta berziki, txorien ezorizko egalabu. Hori gertatu zen, mila beratzen honetan egotaz. Zazkian, janoko peretan gure ikara hori bat gertatu zela. Ikan horreko, mendi guzira eba. Arantzalde hartan, txorien txitu zuten. Eta ganadua zen ere urriko tegian txartu. Gero, jendea gure persoan zen. Ze, gatu. Eta zen. Zen, gaua, gori gara zen. Euskara bekin ere horrelako zerbait sumatzen da. Gaz, Felipe, bigarrenaren ekintza hori. Gero, Carlos, imperadorea bere gain hartu zuen Iruñeko obispoen izendatzea, eta ez, kanonikoen izendatzea, eta obispo bat duetan zen aldi guztiez, kanonikoek eta diputazioak eskatzen zuten, euskaldu obispo, euskaraz, bazekin obispo, eta ez, gutiz ginetan, ez, kastilana bat, ez dela bat izendatzen zuen, ere. Bitakean inparadeko nakarak zaude lo. Eta horren segun nabe dugu, bide gai, izteneko Francisco Tarbate, kisten lan bat idatzi zuela. Eta ikan nakarako estatuek, edo gortek, konartu zuten haren unikatzen. Zoritxarez, bitartean ez esku izkinua gauz, eta hori izta dine, eta zuen dure. Baina nahia bat zegoen, jarabe paroduko nahia, bai eta paizetan, eta bai, egeriko buru zaino. Hagin, agintarriken, ez da, nafar, agintarriken. Eta hona, hona, tsunamiaren tabaka. Castellano, hor, real, inbezio. Hori gertatu zen, gogoetara beraz errege sartu zirena. Beraz, amazortzi garen mende asera. Lehen ikatu zuten gazte hori. Katalanetan ikatu zuten, zer katalanak txai garen zizion. Euskara menuntuan batean zizion. Baina gero, ondoko batek
zirite bortzaren ondoko bate, izena gauzen, zai, eta idatzi zartutu zuen. Mila zati honetan horretan emertzian, lehen ez arte, ikaskuntza, beharrezkoa jarri zuen, eta izkuntza bakarra, jarkatzik hartzen. Hori, penintzula, ameriketetan, eta beste kolonia duzitak eta gaztelania etzen beste hizkuntzen dituela, beste hizkuntza bere zuten, gaztelania hizkuntza gaza inpusatzen zen. Eta horren ondorioak agertzen hasi ziren. Berehala agertzen hasi ziren. Eta Elizak ere bere bidea hartu zuen. Ez debekuarena, baina lazak egiarena. Toki bat Euskal honen, guk izko herri batzuetan apaiz erradunak eman ziren. Bestalde, apaiz euskal honen batzuere gaztelera zatzizik. Eta, horrela, euskarak ahurtzen hasi zen, irunen, eta irunen inguru. Beraz, hor, erinboren mugizketa bat ikusten dugu. Hemen ikusten duzue, amasei beren mendeko, mendebuka erako, erola batetik marrazki duen den mapa. Hor, mugak ikusten duzue, gizara horrein dut euskaduna zen, tafaila ere bai, eta mutarte horretan euskara nahiko lehera sartzen. Eta orain ikusiko zuzuei, gazte mapaba, horapakio gintzeak marraztu zuena, hor beltz ez ikusten duzue euskararen muga haunkena, eta euskara indartzu dain ere muaren muga, goraxeago eta agulago. Eta gien artean dago beretziki irun herri da. Eta hor, euskara bizita, baina agurtzen hasi. Eta ikia horretik, eta pari hartik, eta mendien arteko eremu guztiak dago. Hor, zuru ondikak eta hartu da, irunetan zenbait, mende eta erotzen. Jarabe, beraz inkusaketa hartzerakoa. Natu tartean, xide nortzun dio, lagari hartu guztiok dio. Beraz, argi, gari asko, beraz, nana da historia dero euskara, ningu hau, beraz, zibosua da, oso, bari euskara. Nabia derri, eta zer egin animoen horrekin, baina, hori eta hilarra dut, bai? Beraz, agortu zen, gainerakoa irakurriko dut zuetan. Publikatuko den, testua. Amias, mila esker. Burunda, Deba, Ibarran, Araiz, Betelu,
asko erabiltzen da. Gero euskararen batasuna ere aportatu da, liburu ezberdinetan, euskararen batasuna, euskararen sendabe labrak, eta euskara batua ezina egin ez egina. Egizigurtu bat izan da, eta horren proba bat da, ez dugu ezan universitateko euskarte. Universitateak ikasi dizuenak, baina da bezala, zarabantzara, zarabantzara, horretzera, hau eta horretzera esan du. Eta hagin gareko ditan, ez da usaren historia egitazi, ez da euskaren nahiko izatea egin du, ez da ikertu. Eta horretan, ba, ikerketa esa, ikerketa esa, ba, intuizio egin, mitu egin, okatu da. Intuizio horiek batutan, ba, asmatu eta asmatu ditu, eta ez batzutan, ba, hau eta hau egin duten zioetareko bat da, zuzen bat, euskaltik jatorria. Beti pentsatzen da dugu euskaltiak oso zagari dara. Horrein dere, esango duke, hori dara jenteak moduan bertan. Jenteak uste du, euskaltiak eta euskara birak osan txinakoa dira. Euskara bada txinakoa. Dialektuak ere, izango zeiten lan txinakoak, izkuntza batek beti euskara dialektuak, baina guk gaur egun hitz egiten ditugu gara bezu batean hain antzinako gara. Antzinako tasunaren idea hori Larramendi izabatu zuen. Oda, Larramendi da, ez una importantu bat duen historia, ez uita bat, alduen larra, amazatxigarren mendekoa, eta esan duke, euskararen aldeko, erenda biziko, movimentu antolatu eta militantea, bera egin azizan, da ere. Amazatxigarren mendekoa, lehen, jaduzta batera, ipatu du etxepai, zarara egon nire erazleak, baina beti gire izan dira persoan jakin batzuk. Ez da egon talde lan, eta momentu eta amantzi gara mendiko gara palago eta talde lan. Jakina batzuk txago hartu zuten gara mendiren lana, eta beste batzuk bat izan da. Zer bat eta egon Madridi egur hartu zuten. Ezatzen zuten Madrid aldekoet, ia, zertara duzkera gutzatu, azki batean duzkera ez da dizkuntza bat. Eta dizkuntza ez izatea dut proba zen, ba, dialektu eta zatituta zegoa. Etzen dizkuntza bat, dialektu bat hartzen ziren dizkuntza bat formatetan eratu bezala. Eta pasatu zuten, ba, hori guztin zara euskaren imperfezioa. Horri aurre egiteko zer esango duela garrantik, garrantik esango du, zetz. Bai euskara eta bai dialektuak jarruko hartzortu zituela baten. Eta dialektu bat dira da, izkuntza baten aderazgarri, izkuntza baten osasungarri, izkuntza baten atzailarri. Eta esan dut dut, ba, ramen diren idea horrek gaur arte egon duen. Eta, egutari basko, pentsatzen dugu euskalkian dira da, aberastasuna, dira da, txorra, oan gauzak, eta askotan esan ditugu gaur zen dut. Ramen diren ikusteri hori pixka bat adotu zuen, karro bat okar hori garen dutzean. Pare bat egun bat erasi zuen, mendearen erdialdera. Eta, lingu horietan, ez zuen esaten, karro bat okar ditzen esaten, euskalkiak, dialektuak, badaino sortutako bat zinati, baina hori esaten zuen dialektua zina da lehenuen mitzamodea. Lehenuak dira, autrigoia, karistiba, eta eza. Lehenuak genuzkua dira, ezagin, genuzkua dira. Dakiguna da, lehenuen deniko albizteak erromatara erabazen duzera. Beraz, erromatara ektore horretu da mitzat gari. Eta, ba, jarro barro hori izan zuen dik, batero, buruan esatu dut dugu, dialektuak erromatara baimena duak mitzat basia. Horren hau da, persona bat nintzatu izan da, kodo nintzen da gara zuen. Bara, ahi esan, artikulo bat egiten zuen, eta artikulo horretan pasarte txiki bat ezberik ez dago horren gainean, euskal kinematoria horren gainean. Baina ere esaten du, guk gaur egin egiten ditugu euskal kinematoreko zuzara ditzen dira esan. Horretara gaur egin zituen bi proa. Bata da, euskal kinematiko aldeak ez direla oso horria. Jenta guntari ditzen zaigu hau zondia dira, ez da, txerotelako arden debe iban horretan, arrasateko norbait dientzun, edo inatiko norbait dientzun, edo berarako norbait dientzun, edo askuitiko norbait dientzun, badea bat kulturatzen gara non nongoa da. Baina, izkuntza dira duen dago, hartzen dituenean, diferentzia horiek kulturatzen gara, ez dira hain nabarna. Dena dara, mitxelenaren bigarren arrazoi da hori dut importantan bat, behar esatzen zuen, latinetik euskara hartu dituen hitz guztiak, eta izan modu bat hartu ditu euskara hartu ditu, denak modu berean mugitu dira da euskara hartu ditu. Ez dagoela diferentziari. Ez dagoela dira
euskaldun guztietan esaten da baki, euskaldun guztietan esaten da borondate, euskaldun guztietan esaten da elgeru, euskaldun guztietan esaten da gela, euskaldun guztietan esaten da denbora, euskaldun guztietan esaten da gaztelu. Eta hori, etzen horrela izango, baldin eta orduko, euskaldun barruan jarritua behar dugu gara. Kontrastea ikusteko egin dugu duzuet beste izbat, modernoagoa, antxinakoa eta modernoagoa. Ez atlaterako, gara honetan, uda garaian, jaten dira meloia. Meloi, esaten dugu, ara bat, Gipuzkoan eta Bizkaian. Nafarroan esaten meloi, esaten da meloi, melona, esaten dute. Lapurdin eta Nafarroa garaian esaten dute meloina, eta Zuberoan esaten dute melu. Zer esan egin horre, horren esan egin hitz hori, euskara sartu zen erako, hasi dut euskal. Bai, hitz hori ez da Nafarroa garaian dut, eta osan egin dut. Ez da, Gipuzkoa den, baina beran bago da zegoen. Aldiz, latinetik sartu diren hitzak lehen batu ditudanak, gela gazteru, denpora, aingetu horiek, euskalki guztietan zen dugu modulean. Eta hori izan da, garen ez dudan, arrazoia, garen ez dudan, erduletua, aitzera bat dugu euskalkiak, guk gaur egun egiten ditugu euskalki horiek, ezin direla izan, zora. Ego zein komentar izan da, gila, erromatarrak, horak horiek, baino gero hau. Aipatu ditut, latinetik hartu dago hori batzuk. Eta, konparatzen da ditu hitz horiek, euskaraz nola zaten diren, eta gure inguruko beste hizkuntza eta nola zaten dian, euskaraz modu dituki beretia esaten dira. Egu gartzen badugu ositanoa, katalana, gaztelanean, antzesa, portugesa, italianoa, manobe, dira guk pildo bat ezagutzen ditugu hizkuntza, inor ez da zaten bat, inor ez da zaten borondate, inor ez da zaten denbora, inor ez da zaten inguru, inor ez da zaten gaztel, euskaraz bat ere izaten dira horrela. Horrela esan nahi du, nonbaiten Euskal Herriko lekuren batean, hitz horiek latinetik hartu eta tarkatu egin zia. Eta gero leku horretatik zabaldu zira da Euskal Herri osoa. Galdera da, zer dutatik zabaldu zira Euskal Herri osoa. Horrein arte, edera asko eskatu gozo bintaz, harina, edera bat eskatu pentsatzen duen lako Euskal Herria oso zarrazia. Baina zentu bat dugu, ez dira eta horren zara, erantzun beharko dugu beste galdera bati. Erantzun beharko dugu, noiz sortu diren Euskal Herri hori, eta non sortu diren Euskal Herri. Eta lehen abiziko batera sortu zego, latinetik hartutako hitz hori, ez da? Nuri zabaldu dira, ez da? Bueno, horrek izaten da, hizkuntza bat bizirik dagoen bitartean, hizkuntza hori aldatu egiten da, ez da? Konfort. Hemen, arrasatzen daude, eta arrasatzen duan badago herri bat, elbeta. Oso eusatu da. Elbeta, bitxi gara dela dutu ditu bilan, eta terreno bitxi dagoen, eta bilan eusatu da. Eta euskaz egiten da. Horrek esan nahi du, erdetan, izberriak, esati berriak, abizberriak sortuko dira. Baina galdera da, ea erdetan sortzen diren, duza berri horiek zabalduko diren Euskal Herria. Ia erdetan sortzen diren, duza berri horiek Bizkaia zabaltzen diren, Arabara zabaltzen diren, Lapurdura zabaltzen diren, eta Zuberoan zabaltzen diren. Zer guztien dut duzu. Esaten dugu euskeraz, ondia dituzteko jaio garela, baina hori ez dago zen hori, hori milagro bat izan dut zaten. Elbegatik zerbait zuberoa eltzea hori milagro bat izan dut zaten. Zerbait zabaltzeko behar da den notaren indar demografikoa, behar da indar ekonomiko, behar da indar politikoa. Eta galera da, erromatakaren ondoreko garaia, laugarra mundia, mutlarra mundia, zeigarra mundia, zein zen Euskal Herriko gune indartxu hori. Elbetazen, legorretazen, abatzizketazen, nik aktera bakarra Iruña ikusi. Iruña zen Euskal Herria benetan hiri honi bakarra. Eta bada hori izateko forma hori bat. Eta da, zigarren mendean, Iruñan, apestikua karrizela, apestikuaren egoitza bat karrizela. Horura tetzego. Zigarren mendean jartzen da, apestikua dira Iruña. Eta nintzen dut, Iruña egazela, goza periodik inguru guztiak Euskal Herria osora zabaldu zituen gurea. Lehenen batu ditut, latinetik zabaldutako hitzak, baina ez da bakarrik horrelatu bat. Esan gure nuke, euskara modernoa gara hartan sortu zela. Eta latinetik hartutako hitzak bezala, euskara bertan sortu zidan beste modua. Zaten baterako, euskaldun guztiok esaten dugu bazkari, eta euskaldun guztiok esaten dugu afar. Eta euskaldun guztiok esaten dugu bazkaldu eta esaten dugu afar. Kontua da, Baskaldu eta Afaldu neko gara nola dira. Zergatik,
ba, esaten delako, du atzizki hori Euskara Latinokin hartu duela. Eta Latinokin hartu bat dutu, naita ez, bigarren mundia baino geroago izan behar da. Naita ez, bigarren mundia baino geroago gertatu da, bastaritu horretatik, bastaldu horretara pasatzen. Ez dizkizu edo gara baino, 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 lehen zantu dena esan dugu da gero, gara horretan, Euskarako barruan emaitu dalako, ekin bat gertatu zala, Euskara berri bat sortu zala, Euskara batu bat sortu zala, eta Euskara batu berri horren arrazat dinean hau zela. Deboraz? Arrazatik daude, eta egitu bat dugu gero bat, arrazat, bueno, nego dugu aziko gara gorago, aziko gara gatzaran, gatzara, eskoriatza, gatzabaleta, arrazate horiaki, Anzola, Antonero, Zola Luze, Egoiba, Mendago, Kontriko, berro bat egiten bat dugu. Ikusten dugu, berro horren, mendebalera, euskera bat egiten dela, berro horren, ekialdera, beste euskera bat egiten dela. Beste gara batera esateko, gero egin barronetan, ezkaitan, euskaltu bat egiten dela. Nire ustez, ba, eta da gauza, formatu egiten da, hau xera euskaltu egiten berezik. Denetan, berezik. Horren arte, beti betzatu dugu euskaltu egin arratza bizkaia zegoela. Horregatik egin dutzen dugu bizkaia. Batzuek, egun nago badira, batzuek esan dute, euskaltu egin arratza bilbo zara. Gotu egun bilbo garako hilo egin. Kontua da, bilbo ere horretasuna, amaro gara egin da zin antzisa da. Eta aldiz, euskaltu hau, mende balego euskaltu hau, amago zaren egin erako gauzatu egin zegoen. Gaur egun, gaur egun ditugu indikatiko esker, mende batean, mende batean dialekto bat gauzatu daite. Baina, gara egiten, mende bat gutxe egitea. Gara egiten, egin kontu, egiza gara gero zu euskara garetzen. Egiza, modu praktikoan hemen euskara garetzen, gara egiten gara egiten, zela amazotzen gara egiten. Orduan, nahi da ez, alakuntzak, ez azio oso gautezko horrein politik gertatu ziren. Horregatik, pentsatzen gara, Bilbo izatea dut gabeko euskaltu horren arratza. Eta dugu pentsa badu gozat egiten zaigu. Ez dago, beste gehi hori bizkaia. Hori problema da. Pentsatzen badu bizkaia sortu da euskaltia, lehen esan dugu, edeta esalako herri bat egin ezin bat dugu. Eta zer herri, hau dira, probo, amaila egin nina, amaila egin nina, amaila egin nina, bizkaia hori. Ez dago. Baina, gauza egin dago konfliatzen dira, gauza gozotasunean hartzen bai. Nafarroa badago eskualde bat, burunda ditzen dena, zei herri dira, denetan nagusia altzazu da, jarrestea dira, ziordia, masalutia, unien, iturrundi eta bake. Eskualde horretan, mendebaldeko bizkai diraren gauza asko esaten dira. Oren dela, justo, oren txik izango dira, zazki urte harapan itzela, nagusena ikasteta, eta helduara eta adierazteketan tarrenan azartu nintzen, eta tarrenan zegoen ezka gazte bat, eta iketan egin nion ez. Eta esan zuen ezka harritu da, jo, ze gazte ikasi duzu lurien guztia, eta gainera iketan dago ez ikasi. Eta ez gari nion ez. Ez dinat, emengo euskera ikasi, gertatzen dena da, zuen iketa eta dira, eta gainera dira. Urdiengo iketa, arrasatekoa, bergarakoa, markinakoa, eta maiarekoa, gainera. Adibide bat egitzeko, Euskara batua esaten dena, ba, igaldean jai zauka, esan dut hori urdiegen esaten da, dometan jai ukat, eta ibarren esaten da, dometan jai jaukat. Arrasatzen dut esaten dut, dara dira moa. Hora, diferentzia bat arra da, urdiegen ukat esaten da, eta hemen jaukat esaten dugu. Dut esaten da, kontuatu nintzen da, gero dut bari gara dut dut, ia bizkaitik urienera edo bizkaitik burunda da nola pasitezke ondoza. Eta irutu izatea hori ez nizkoza. Ez dago gertakari historikorik, edo gertakari soziologikorik hori esplikatzen den. Ez hori bat denik. Urien baino egualde dago, bada oeste eskualde bat, hain ez dagozen duzuen amestua. Euskara banduta dago, baina toponimia bizit dago, eta horko toponimia dut bende bat gauza beratzen dira. Eta amezkoa baino bain eta igual delako dago beste lan bat, lana, hori ere Nafarroa da, txikia da, herria txikia dira guztiak,
eta hor ere gure gure dosia egiten, baina kontu berdinan baina badago eta kontuetan nire gozar da. Eta horrela, nire burua egizan egon, ezin eskua da, deus horre bizkaitik, amezkoa da, lan da, eta burua da falta. Eta horrela, nire burua egizan egon, eta bietorri bat dira, hor, zaitasun guztiak egizan egon egiten dira. Eta bina, guk idea bakar bat, daukagu buruan, ez eta baterako, doietako, bozik eta bat eskriptu bat, ez eta bat gara. Nik asotan entzun dut arrazoen gandik eurak arabara bat atentzirela gaztelan ikastela. Baina duzko atentzien gaztelan ikastela da bada. Atentzian, hogeina denundian, gehin bat, ezta? Baina amal egaren mundian, amai hogeina denundian, inoretzen ala bada gaztelan ikastela paten, antuzka ere ikastelako. Ez bat ari gori. Lehen esan dut, bizkaian, amal egaren mundian, amaitaren mundian, ez dago lehi hori. Baina arabara dago gaztiz, esan du Iruñako apestikoa zigarren unian jarrezala Iruñan, bat bigarren apestikoa Gazteiz inguruan jarrezen amaita bat unian. Eta Gazteizko apestikoa den ingur menkean edo egozian ara bat ezkaila eta dara. Gainera, amaita bat unianako badakigu Gazteizen arrezi bat zaukara. Eta amaita bat unian arrezi bat dukaten iriak Euskalegian dugu gutxi dira. Horrek esan dugu, Gazteizen handitasuna hau zaztabatu da. Bueno, ba, pentsatzen dut, nahiko logikoa da, pentsatzea, mendebaleko euskera ere zirunen jatorria, ba, ez bizkaia dut ezik, araban emanetik dela, eta zirunen da, Gazteizen bat da. Horrela gainera, hobeto esplikatzen da, ez bakarrik burunda, nahezkoan eta lan, mendebaleko euskera egotia, baita goierri egotia. Ze, goierri karrak bizkaia dut ginez dut pilotularik, baina bai, araban. Bara hori zelatu bat portu gantila duguna, aipatu dut amaika garen mendea, mendean azken dela Gazteizen gorakada, eta justu horren horretan azken da Iruñaren beratada. Ongire portu gantila dugu. Baina gutxi daukara zero, esan dut, ba, Iruñaren beratada horrekin batera, erotxoago, etortzen dela, Zuberoako hirien gorakada, amaure betarra, akarratzen, eta Gipuzkoako hirien gorakada. Donostia, Hernani, Andoain eta Tolosa. Eta ez zuzen, bai Zuberoan eta bai Gipuzkoan horre innovazio asko, luzateari asko sortu dira eta maten du hori izan direla Euskaldunan beste bi zorreko. Zer bat minuto? Amaitzeko datu da. Hau ere kontu da nartzen du da. Oain ere bete dugu gara, duen ditugu dialektuak, bost dialekto, zein dialekto, sortzin dialekto, zain zama dialekto. Baina, Euskal Herri osoan dugu eta konturatu naiz, ez da hori bakarrik, hemen dago dena. Ikusten da, beste zakitetan, iruko izla, oso azkaldikoa dena, amazigatu dugu dira, lorena gotua, eta gaina oso bezango datua. Alde batetik, daude, ara da bizkaia eta linguzkoa. Beste alde batetik daude, Lapurdi Naparroa, Zuberoa, eta beste alde batetik, Lapurdi Naparroa. Zerra respetatu, zakiketa iruko izan. Gauzak ez dira gertatzen, kasualidades. Beti egon behar da, beti dago arrazoen bat, ez da? Eta burura atropian azaltzen da, ba, Nafarroko erresumaren konkista edo apurtzea izan daitekeela ere euskaren pasunaren apurtzea. Paro da dira eta dira dut dutora da, dukara nire zelda dut dago, baina, adibide, agarria. Zato bat edako, araban bizkaren eta giruzkoan, geroan dira egiteko, gobera ditzen dugu, egingo, izango, joango, txaten dugu ez da, eta aldiz, eki aldean, eginen izanen joanen. Hori, amazigarri mundurako horrela. Bigarren adibidea, ikusteko iparraldeta guardiaren artean dagoen diferentzia, da, egualdeko dagoen aldeetan, amazigarri mundurako azterik ez dugu egin. Eta aldiz, iparraldeko hori produzitan da. Hori edo beste, gertakari izan duen txu. Entzatzen dut orduan, eta horrekin bai agutzen dut, Iruña oso importantia izan dela, lehen izan dut, ezin dut zehaztu ze unetan gertatu zen, eta ez dut uste egunek akin batean izango zenik, eta niko zabarri izango zen, izan daiteke irugarren dut egin eta zigarren dut egin bitartzeko gara ego, hor sortu zela euskara berri bat, euskara batu bat, eta euskara berri honen ardatza irudu izan zela. Eta zango duke, euskara urtzearen arrazoia ere, Naparroko gobernua, Naparroko
Erresuma. Ba, zutatzen zuzera.